200 kilo ontxo eta zizaori batzuk Gipuzkoako eta batez ere Nafarroako basoetatik ekarriak. Perretxiko zaleek ikusmin handia zuten gaur Ordiziako azokan zer azalduko ote zen. Aurtengo udaberria eta uda oso txarrak joan baitira Perretxikoetarako. Uztailean, San Ferminen denboan izan zen hor, astebeteko golpetxu bat hor irati alde, baina oain arte ez izan ezterre. Eta ez Gibil Urdinik, eta ez, oso pobre. Orain arteko antzualdiak erosle ugari erakarri du gaur Ordiziara, eta horietako asko itzuli da etxera bere zorrotxoarekin. Hori bai, ondo ordainduta. Oain merkena da momentuetan 18 euro ondakat, baina gero izango dira seguru aski 10 euroan saldu beharrak ere. Eta gobena bezala 30 euro ondazkagu. Dirua da, baina kosta egiten da, kosta egiten da. Garestiantzean plazaratu arren ontxoak behintzat azaldu dira, ez ordeak Gibil Urdinak. Horien bila etorri diren erosleek esku utzik itzuli behar izan dute. No hai Gibil Urdin ez dakit zer, baina, hoi ez da gure, hoi mendi mandatzen da hor, guk ez dugu zerrinik. Adituen ustez, seinale hona da lehenengo ontxoak azaldu izana. Eta ondo bidean, hemendik Pilarika bitartean aukera izango da ontxo Gibil Urdin eta bestelako perretxikoak biltzeko.